Eguerdiko 12:16 gaur jokatuko da maila nagusiko Donostia Hiria torneoko finala, bertan batetik Ezkurdia eta Zabaleta izango dira gorriz, eta Laso eta Iztu eta Urdinez. Gogoratuko dugu, bi bikoteak nondik iritsi diren, 9 aurrera hasiko da Norgehiagoka Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan, batetik Ezkurdiak eta Zabaletak herenegun Altuna eta Rezustari irabazi egin zieten, eta asteartean berriz Lasok eta Iztuetak Peña bigarrena eta Albisu menderatu zituzten, beraz, bi bikotek elkarren aurka jokatuko dute finala, eta final irekia geratu da, baina esango dugu, eta ja dago hasieratik esango dugu, favoritoak nabarmen xamar Laso eta Iztueta izango direla. Sekulako bikotea osatzen dute, ia da udan zaila dela antzematea, pilotariek partida asko jokatzen baitituzte eta beti ez daude erritmo berean, baina kasu honetan bien maila ikusita eta fisikoki ongi daudela ikusita, Laso eta Iztueta hartu behar dira favorito. Atzean ziur aski Martxel nagusituko da, Zabaletaren aurrean, eta aurrean osagarri ezin hobea izango du Unai Laso kasu honetan, eta Ezkurdia saiatu beharko da, boleaz eta botez mozterako garaia motzean jokatuz Lasori mine egiten eta Laso defentsan aritzera bortxatzen, baina hori egiteko abaguneak eduki beharko ditu, eta ez dut uste Martxel Iztuetak pilota asko kenduko dionik, beraz asko arriskatzera bultzatuta egongo da, hala ere pilotari bat baldin badago horrelako partida batean lan egitera menturatuko dena, hori Joseba Ezkurdia da. Badakigu zenbat lan egin izan duen, eta naiz eta atzelari jotzaile batekin izango den Iztu, eta esango nuke gaur egun kolpez freskoago da bilela eta pilota gehiago atzeratzeko gaitasuna duela. Hala ere Jose Javierrek ere defentsa bikaina du, baina Ezkurdiak ezinbestean lagundu beharko dio, batez ere Lasok ez dezan zuzen jokatu eta albozka ibili dadin Bizkarreta geren jeingo aurrelaria. Aurrean Unai Laso teknikoki gehiago da Ezkurdia baino, beraz esan daiteke hor tantoa bukatzerako garaian eta erraztasun gehiago duela, eta horregatik hor Josebak ere defentsan ezinbestean fin ibili beharko du, eta ea ze partida erakusten diguten. Gu bihar egingo dugu Norgehiagoka honen analisia, eta ea zerrekin gatozen. Gogoratu beraz, gaur gauean 9:00 aurrera Donostia Hiria, maila nagusiko Donostia Hiria torneoko finala, Ezkurdia Zabaleta, Laso eta Iztuetaren aurka.